Asteburu honetan, Ormaiztegiarrek denboraren makinan sartu eta 19. mendera egingo dute jauzi. Ekitaldiz jositako asteburua dute aurretik, bihar elegante eguna ospatuko dute. Xabin Fernandez bertan izan da, eta garai hartako jantziak soinean, doktore topatu ditu zenbait Ormaiztegiar. Aizue, elegante zaudete zuek hemen, Nik zuekin gozalduko dut, ba. Hoxe, danantza daku. Eskatuko dugu gozaria? Bai. Bueno, biharko ekintza ugari antolatu ditugu. Goiz-goizetik hasiko gea gozari elegante batekin, elegante eta gaina oparoa. Fruta pixka batekin hasten omentzien, ikusten dezuen bezala zumoa, gero boieria, ogia, tostatua, eta, hobedia garai bateko pasteltxok, suspiros de monja. Suspiros de monja? Izen horrekin ez dakit. Horre kategoria hundi dauke, suspiros de monja. Ormaiztin urte askotan ospatu izan da elegante eguna. Eta, horrengo ontan 19. menduko ikutua eman diogu edo eman nahi izan diogu. Zuzara beraz, Ormaiztegiko elegante eguneko jostun ofiziala. Pixka atarra joa. Nolakoa ziren 19. mendeko jantzi horiek? Baina guandiro dotorego eta hola. Barrutik barruko erropa, eramaten zituzten korseak, dana baiestakin, oso gogorrak. Gu gaude, gu gera 21. mendoko emakumak, ez? Orduan gula saio gaude, baina garai hartan juten zian oso, eta adibidez gozari hau dan ikusten dugu hemen, bazkarik erolazien, jan asko hartzen zuten, baina ez zuntzuten egin beste jan. Gehiago zan itxura, gero benetan jaten zutena baina. Bai, nik usten dut baietz, garai hartan oin bezala, itxurak asko baliozu. Turismo asko, mentzion garai hartan baina hemen Ormaiztegin? Eta dotore gainea, tortzen bentzien trenen goitu bera, baina nola jantzita eta nola jende dotorea. Beraz esan genezake, agian, garai hartako Marbella zela, Ormaiztegi. Bueno, ez dakit nik hainbeste esan genezake. Aberatxa juten zian, oporretara. Ondartzagabeko Marbella, ez dakit, baina bai, jende eta ideia asko berrik sortu zien, eta gizarte erabat aldatu zen, Ormaiztegi erabat aldatu zen. Hoxe, Ormaiztegi etzan garai baten ozeine. Oain ez, Bueno. Bihar, egun hundi daku, urte guztie pasadu prepatzen. Eta hori dara demostro berdeu, dakutsi berdeu. Goitzen goizetik hasi, gozari hon batekin, eta egun guztiako indarrak hartuta. Azkaldu, eta iluntze arte, eta iluntzen ia monan ekauta. Betxa. Tenis partidatxo bat, igual, gero iluntzen? Tenis, pelotek ikusirez. Asteburu ederra pasa ezazuela Ormaiztegiar moderno eta dotoreok.